Euskal Herriko Antzerkizale elkartea sortu berri da eta gaur Bilboko kafe antzokian aurkeztu eginda. Gu ere antzerkizaleak garenez, bertara etorri eta antzerkilariak eta zaleek antzerkia nola bizi duten jakin nahi izan dugu. Eazeto ejase, ara zer dilema klase, holtzako galarrena, bihurtzeko herriko haize. Eazeto ejase, ara zer dilema klase, holtzako galarrena, bihurtzeko herriko haize. William Beckett Tata Gore dira bokal talendakari orde, William Shakespeare ta Ionesco idazkarita diruzain ordezko. Eazedo ejase, ara zer dilema klase, holtzako galarrena, bihurtzeko herriko haize. Zabi bertsolaria, baina Euskal Herriko Antzerkizale elkartearekin bat eta parte hartzen. Zer da zuentzako antzerkia? Guretzako antzerkia da ama nagusiki. Gure amak antzerkia beti transmititu izan digu, bera antzeslea zen, ipuinak dramatizatuta kontatzen zizkigun, eta nik uste dut hor dagoela gu bertsolari izatearen gakoetako bat. Orain definitu dutegu, baino asko hobeto ekitaldian, ez? Pertsona batzuk beste pertsona batzuen aurrean zerbait egitea zuzenean, eta horre daukan magia ezin da konparatu ia zerrekin. Nik, Juan Antonio Mogelen Pero abarka pertsonaia goreitu dugu. Euskal aktorea, nik ezagutzen Angel Alkaire. Baina, ez guapoa da, hile asko eta hori. Euskalduna da eta guapoa Imanol Arias. Bai Filipinetan, bai Ameriketan, biok aktorea zapaldot, baina pestot euskaldunik ez dutela esentzen. Emozio handiz, eta ez da nik egiten dudan oizkoa, eta, nitzako oso garrantzitsua da beste zerbait diferentia itxen nire bizitzan, eta honena, markinen dekogun antzerki taldea jente oso diferenti elkartu gara, eta oso gustora gauz, gaur hemen egotiaz, eta zuekin momentu hau konpartitziaz. Poz eta minen ispilua izango zen antzerkia sortu zuten. Hene bizian beharrezkoa dutana. Erretan aldauzut lehen aldea egin nuelarik, 4 urte nintuen eta gure herrian etorri zen apezpikoa, eta osapesak etzakien diskursorik egiten, eta amari eman zion paper bat, aurrak kondatu dezan, eta egin nuen gaur bezalakoa, horreat, la bukle. Ez ere, ondo pasatzia hori bilatzen dugu, eta astean behineko erritmo bat, ordu bete besterik ez dio izkentzen, baina lantalde politia dago, gero gazte mugimendu importante bat sortu da, dantzan inguruan eta antzerkiaren inguruan, eskola handia daukagu, eta mugimendu politia dago momentu enten herrian, bai. Beraz, gogo biziz bizi duzu antzerkia, ez? Lasarten. Bai. Eta Euskal Herriko Antzerkizale elkarteak zer ekarri aldu Euskal Herriko antzerkilari guztiei eta zale guztiei?
Bueno, pues batetik gure zaletasun berdintsua daukaten jendea ezagutzea, antzerkia gehiago ezagutzea, profesionalak egongo dienez, ikastea baita ere, babesa, batez ere hori. Ikusita, ematen du antzerkilariak ondo bizi garela, ez? Bai. Nun dago krisia, nun dago egoera kaskarra, ondo bizia. Tira, nola bizi du Ramon Agirrek antzerkia? Bueno, nire ofizioa da, nire afizioa, nire bizia, antzerkia nire bizia da. Eta gaurkoa ikusi ondoren, antzerkizale elkarteak baditu helburu batzuk, nola baloratzen duzu hori zuk? Nik uste premia handia da, oso momentu honian sortu da, eta nik uste mesera handia egingo diola bai antzerkizaletasunari, bai antzerki amaterrai, bai profesionalai, bai ikuslegoari, bai nik uste gauza irauli indezakela, eta beharra handia daukagu sektore guztiak. Hola, gauden bezala ez goaz inora, eta honek ekarriko du, buelta bat egintzat emango dio giroari. Antzerkia da egiazko bizitza. Beraz, zu antzerkia egiten bizizara? Ez diruaren aletik gutxi, baina bihotzarekin bai. Eta nola bizi duzu antzerkia zuk? Nola bizitzen dut nik aldudan bezala Sibiruan bizitzen naiz. Egiten ari dira gauza hainiz, forma desberdinetan, eta antzerkian naizenean, nire bizia, nire egiazko bizitza bizitzen dut. Nik uste dut gaur oso ondo adierazi dugula bertsolari etorriaren ez dugu bertsorik bota. Antzerkia da gure parte bat. Ez da normalean gu garena, jendaurrean edo, baina asko atsegin dugu. Ez dakit nola esan, nik lan aldetik ere egiten dut, antzerki lanak itzultzen ditut, baina bestela ere ea ze familia egin duen esan dezakegun. Bai, zaleak badaude, inberdera jakin nun dauden eta zaleak dianak etorri, nik ez dut esango futbola bezain beste zale eukiko ditugunik, sekula ez, baina dauzkaguna bintzak jakin nun dauden eta haiek gure gana etorri eta guaien gana, eta hori da, pixkat ez da ikusi egoeran nun dagoen eta zer egiten dugun gaizki eta zer egin hobeto, eta nik uste dut dena antzerkizaren karteak mirarik ez dut ingo, baina bai, oso ondo bat horrela. Tira, futbola baino sale gutxiagorekin ere konformatuko gara, ez? Bai, noski. Guk ez dugu mundialik jokatuko, baina gure esparrua bintzak guri, dagokigun eta jendeak nahi dune puska hori, hortxe ibilita ez galduta gozatu, eta batez ere euskal antzerkiak behar duen edo merezi duen lekutxo hori euki ezala, jendeak nahi duna, baina ez gutxiago bintzat. Krisi denboretan urteten dabe, burutapenik eta idearik onena! Hemen orain ikusi duana eta bizi duguna niretzat nahiko emozionante eta polita izan da. Ni antzerkian sartu nintzen euskaragatik. Gero apur bat zaletu egin nintzen antzerkiarekin. Eta, beti justifikatu izan dut edo antzerkian edo taula baten gainean egiten duana, justifikatu baita neurri handi batean, euskaraz egiten dudalako. Eta hemen orain ikustea, ez da, hainbeste jende, eta egia esan, ezagutzen ez dudan jendea eta herrietako jendea eta horrela. Nik aspaldiko denboratan edo sartu nintzenean eta oraindik ere sentitzen dudan
motor horrekin, motor berberarekin horre ikustea, nahiko emozionante izan da. Bueno, antzerkia une oro egia esan, bizimodua teatro dutxa dala sinisten denontzat, ez da bestek. Dena dala, antzerkizaren elkartia oso pozgarroia iruditzen zait, oso ekimen ederra. Antzerkizaleok batze gaitun Euskal Herrian, eta hirugarren irakurketa bat bilatu dugu logotipoari. Ze hor ikusten da kareta bat dela, maskara bat, baita Euskal Herria ere, baina ez du, bil lagunen sorbaldak ere ikus daitezke, ikusten dituztu. Ai, betaurrekoak behar ditut! Ea, nun dauden zure beste 6 begiak, 8 begi osatzeko. Bai, ez ditutu sorbaldak eta ikusten. Bai, lehenengo sorbalda eta bigarren soldar da. Bale, ados. Eta horrekin bi lagun komunikazioa hartu emana, eta ea antzerkizale elkarte berriak hartu eman gehiago sortzen duen antzerkizale artean, eta hortik usta etorriko da. Bueno, gaurkoan, holtza gainen behan egon sari jezarrita. Asko sobeto? Hombre, ikustea beti gozagarriago da, egitea lana da, eta ikustea gozamena, Bueno, guk egia esan ondo pasatzen dugu egiten, baina, bueno, ez dago txarto gauza berriak ikustea, Eta euskeraz, normalen esaten da, euskeraz gauza gutxi egizten direla antzokian, bueno, hemen ikusi dugu 8 talderen, perla batzuk eta gauza batzuk oso politak. Osatzea eta bizkortzea ezin garrantzizkoago helburua da. Lehenengo eta bat, euskarazko antzerkigintzan hau sartu eta sortu nahi dutenentzat, eta gero, jendearentzat, eskualdungoarentzat, alegia. Hasia, memento honean ezartzen delarik, lurrak ere egiten du bere lana. Eta uste dut hori lortzen ari girera pixkanaka. Eskaldunek ulertuko dute ispiluegia ezalearen gauza. Eta sartu behar balimagira garai batean nun gauzak ez diren zuzenean, erraiten Kanal Plus eta holako eri, eranen dugu azpitik, eta hobekiago ulertuko. Euskaraz mintzatzen gera, hori baita gure izkera. Gurekin euskaraz egin, euskaraz maitatu, euskaraz bizi. Aritu eta mugitu, gorputz osoa sentitu, zure barruko bizipozaren sua deskubritu. Musika ritmo hotxa, emozioen ahotsa, eta zarena erakusteko kanporatu lotxa.